Kontxo, aspaldiko? Ui, ez dut ikusi. Barkau. Lasai, motel. Zemuz gainea, zemuz ebakuntzia. Bueno, hortxe, txirriki txarraka. Gauza hauek, gola izaten dituk. Baina motel samar. Dan azkar nahi zete hau, baina gauza bakutzak bere denbora berdik. Bai, alaxe izetek, motel. Badakik. Lehenengo, behar laune izurra zitean. Gero, bizkerreko arazo egin hasi, Itxuan. txikiki batekin hasi, eta lapatxea juteko modun gelditu nok.